Arratsaldea, 1950garren hamarkadan sortu zen zenbait herritako jai batzorde eta udalen eskaerei erantzunez. Taldeak bere emanaldiak zaindariaren egunean edo jaietan egiten zituen normalean. 80garren hamarkadatik aurrera, herri folklorea bestera batera aurkezteko beharra ikusi dute eta horretarako izera esteniko bat emanez aritu dira ordura arte. Gauzak horrela, eskola Euskal Gaitan oinarritutako koreografiatan dago espezializatuta eta horregatik da ezagun. Gaurkoan, eskolak luzaide jauziak eskainiko dizkigu. Bolantak dira luzaide inauteriaren pertsonaia nagusiak. Horregatik, bolantan eguna deritzo luzaideko dantzak dantza hauek egiten diren egunari. Garai batean bolante eguna bi datatan egiten zen. Bata, Pasko egunean eta bestea errege egunaren eta inauteri arteko iganderen batean. Gaur egun, aldiz, Pasko igandean egin ohi da. Inauteri honetako pertsonaia garrantzitsuenak diren bolantekin batera, segizioan honako hauek ere parte hartzen dute. Zaldikoak, makilariak, zapurrak, zigantiak, panderariak, gorriak, deskatoak eta azkenik bolantak. Bolantek bolantiantzak, iauziak, etrexatak, segidak eta hainbat pausa egiten dituzte beraien dantzetan. Baina gaurkoan eskola, honako dantza hauek egingo dizkigu. Polan dantza, zazpi jauzi, lehen eta bigarren kontraiantzak eta irteerarako martxa. Zuekin eskola dantza taldea.
ere, manaldiari amaiera emateko hortza odeten guztioi eta hemen parte hartu duten dantzatalde guztiei onera bildu nahi ditugu egin musikoa eta fandango eta harinarenik dantzatzeko. Beraz, mesedez, animatu eta atera plaza honetara. Thank you.
Woo!